Gaur da konferentziako azkenengo eguna eta hau izango da gure azkenengo laburpen bideoa eta bueno, ba pare bat gauza komentatzea gustatuko litzaiake. Lehenengoa gaur bertan ezagutu duten Wikitonks proiektua. Hemen parte hartzen duten voluntarioek munduko hizkuntza guztiak dokumentatzea daukate helburu bezala. Eta batez ere galtzeko arriskuan dauden hizkuntzetako hiztunak bideoz grabatzen dituzte edo beraiek bidalitako bideoak biltzen dituzte. Eta bigarrenik azpimarratu nahiko nuke konferentzia guztian zehar asko landu den zerbait izan dela genero artean dagoen bretxa aztertzea eta bretxa hori gainditzeko egiten dian proiektuak ezagutaraztea. Ba, Wikipedian dauden biografia guztien artean zenbat diren emakumezkoenak edo editatzen duen jende guztia haren zenbateko portzentaia dan emakumezkoa. Nik neuk goizian jarraitu dut ba, Wikipedia nola ezagutarazi jendearen artean, badalako indikan herrialde asko Wikipediaren berririk ez daukatenak, eta bueno, ba, esperientzi ezberdinak kontatu dituzte, Mexikokoa, Irakekoa, Afrikako zenbait herrialdetakoa nola hurbilduarazi jendea Wikipediara, ba, behaien ekarpenak eta jakintza bertan bota esaten. Eta arratzaldean ikuspegi akademiko batetik Mark Mikel lankideak azaldu du Wikipediarako lehenbiziko pauso ematen duen jendeak zer nolako esperientzia izaten duen, zer nolako erabiltzaile esperientzia izaten duen, eta batez ere zer nolako zailtasunak topatzen ditu, da zailtasun horiei aurre egiteko zenbait neurri proposatu ditu. Bueno, ba, gaur besteak beste egon naiz hezkuntzari buruzko saio batean, hitz egin dugu ekitate digitalari buruz, ekitate digitalaren kontzeptuan Wikipediak hezkuntza jokatzen duen paperari buruz. Eta jarri da mahai gainean ba, bi gai hitz egiteko, ez? Bat da Wikipediaren bidez lortzen diren kompetentzia digitalena, digital skills deitu dutena, bizitza osorako balio dutena. Eta bestea da, ikasle Wikipedian parte hartzen munduari jakintza librearen alde egiten dioten ba, lan edo ekarpenari buruzkoa. Orduan, bi gauza horiek aldi berean nola lantzen diren. Alde batetik ikasleek ikasten dutena eta bestetik beste guztioi eskaintzen digutena.